Politika kontuak eukingo doguz berbagai gaur astelehen honetan eta gure gaurko konbidaua aurkeztuko deutzuet Idurre Bideguren da bera Euskal Herria Bilduk daukan senatarietariko bat Madrilen. Idurre, egunon eta ondetorri. Egunon, eskerrik asko. Senaduan EH Bilduko 5 senatari sabizie kontua da Alderdi Popularrak PPek daukala gehiengoa senaduan gaur-gaurkoz, hori botazioetan eta senaduaren egunerokoan zenbaterainoko eragina ukiten dago horrek, zenbateraino igertzen da nagusitasun hori? Bueno, nik ja urte batzuk darutez Madrilen eta aldaketa nabarmena izan da. Egiz esan, Alderdi Popularra ez da alderdi barri bet, badakigu zelan kudeatzen dauen, eta nik imagineten nauen, instituzio ezberdinetan egondan alderdi bat izan da, behintzat orden bat eukiko dauela alderdi honek, nahiko aldaketa egonda eta igartzen da egunerokotasunean. Egunerokotasunean zelan antolatzen da esan gauzak, niretzako benetan sorpresa bat izan da, eta apurbet kaotiko izango lekidot dela momentu honetan senatuaren antolaketa, eta hori sufritzen dugu. Eta gero, badanok ikusten dugune, zelako estilu edaukien politika egiteko, hori nabarmen ikusten dugu, eta pentsaten dugune da euskal politikarizek beti da, Mercedes ez da iziela honek guri kontagiatu euren estilo hau, ze politikaren modurik txarrena dela esango nuke. Alderdi txikiek, senaduan zagozien alderdi txikiek egindako proposamenik edo ekarpenik onartzen dabe, zeuei baten bat onartu deutzu, Bai, egon die, horrek ez da ukitzen normalien eko nahikorik, normalien sektore ezberdinak ikutzen dugu zenien, sektoriegaz beragaz txartoz geratzeko edo horre gauzek bai onartzen dori. Bat izan zanango goratzen dut, arrantzaren inguruen, arrantza ilegalaren eta inguruen proposamen bat aurkeztu gendun, eta proposamen ona zan eta onartu zabien gure sorpresarako edo, gero esaten da Euskal Herria Bilduren gauzek ez tabela aurrien ikusi gure bez, gero badauz segun eta zelako gauzek dien sektorialak eta horrela onartzen dozku ez, eta ez da normalena, badauz. Arrantza itatzen gabizan honetan, pasan astean esaten gendun arrantzakuten balorazio eskasa, egiten ebala Eusko Jaurlaritzak, arrantza zuzendaria, Leandro Azkue, euki genduan, Bizkaia irratian, horretaz berbaz, gogoratuko dugu, alturan dabizan ontziendako lebatzaren kuotea 120 jatxidala, eta beste arrain espezie batzutan be murrizketak adostu da bezala Madrilek eta Bruselak. Luis Planasek, arrantza ministroak, esaten eban, Bruselak gehiago murriztu gura ebala zira baten, eta gitxi gora bera ministroak esan eban, negoziautakoagaz konformau behar zala. EH Bildutik, Kongresuan edo Senaduan, erantzunik emon alkotzazue gai honeri? Saiatzen nahi gara, ze hau ez da kontu harri bat, egiz esan da. Orain kuoten banaketaren notizia dugu, eta notizitzarra da, esan dozu moduen alturakoentzat, eta bajurakoentzat berdelaren kasuen adibidez, egoeriek eskagarritze da, ez neuke esango bakarrik kuotan banaketa horregaitzik, baizik, eta orain arte ikusi dugun egoeri gaitzi, adibidez, berdelagaz beragaz, hor asti ikertzen ari da, zer gertatzen ari da, amuegaz berdela hartzen da ben itxasuntzizek, sakonera handiz hauen dauelakoen, urruntzen ari dalakoen bebai berdela, orduan zer gertatzen ari dan, gero, horre Europa iparraldeko herrialdiek, Islandiak eta Norvegiak eta, autoasignazioa daukiekotana, eta orduen horbe bai, Europak zelan, adostasunetara heldu behar dela herrialde hauekin, ze ez dau balizo esertarako bez gure itxasuntzizek esfortzu bat egitie, estokak eta rekuperatzeko, eta gero herrialde honek, bez eukitzie limitaziorik, ez? Edo ez eitzie kasurik zientzilarizek esaten da bien aholkuei. Orduen, badauzela esan nahi dut, kuotan banaketa nora ez dela, arazo batzuk strukturalek dienak arrantza sektorien eta keskatzen gaitzuenak, ez? Eta ez da oraingo kontu bat bakarrik. Alturakoentzako, benetan, lebatzagaz eta dabiltzezen itxasuntzizentzako golpe handiz da, azkenien diru sarrera gehizen horti datortzoie, eta hor, 120ko limitazioek, golpe handiz die. Orduen,
ikusi beharko da zelan konpentsatu alturan dabiltzezen arrantzaliek bai, eta gero hori, esan dutena, arrantzak arazo strukturalak dako etorri erantzun behar dutzagu. Hau da, momentu honetan arazo nagusitariko bat daukagune da bai, belaunaldi barrizek zelan erakarri, ez? Arrantziek etorkizune eukitzeko egin behar duguna da, arrantzi errentagarriz izatie, arrantzi jasangarriz izatie, bai, zelan ez bai, jente barrize erakartzi arrantzara. Eta horretarako neurri asko hartu bide, neurri ezberdinek hartu bide, eta upai da benetako arazo struktural bat, kuotan banaketatik arauduana. Konpentsazioak aitatu dozuz, izan lehi portuetan arrantzaleek lehatzaren kuotearen murrizketaren ondorioz eukileiken diru galera hori edo aurreikusitako zifren orekatze hori bermatuteko konpentsazioak izatea lanabez edo erramintetariko bat? Bai, begiratu beharko da zeintzu dien aukerak, ez? Bai, pentsatu beharko da zelan konpentsatu, edo pentsatu beharko da adibidez, gehi hau harrapatzeko, azkenien Europak ulertzen dauen jasangarritasunerako itxasuntzizek edo arrantza egiteko moduek, eta guk ulertzen dugu zenak ez datoz bat, ez? Batzutan ez jakintasune badau, esango neuke Europan. Orduen, lana daukagula bai, alde batetik, gerotat jasangarri zauek izateko, bai, beste alde batetik demostrateko gure arrantza jasangarriz dela. Arrantzaliek eurek esaten dabi, ez? Euretiela lehenengoko keska nagusizetako hienak, arrantza jasangarri zeitzeko, ze bestela da danotakigu, ezta? Geurre arrantzatu dana eta bizarko ez ebez. Orduen, nik pentsatzen dut jasangarritasunen alde gauza asko indiela urte askotan, antzoi egaz gogoratuko gara zenbat, 5 urtetan edo horre antzoi harrapatu barik egon ginen, eta horrek erakutsi da zelan estoka rekuperatzen dan, eta orain momentuen antzoi harrapatzeko kudeak eta planak eta zelakuek dauzen, eta ni pentsatzen dut horre eredugarrizek izan garala, eta bide hortik joan behar dela. EH Bilduk Espainiako gobernuari, abenduaren 31an iraungiko diran babes sozial batzuk denboran luzatzeko eskatu eutzo, eta eskabikizun hori Mertxe Aizpuruaren ahotik entzun genduan pasan astean kongresuan, etxe bakotzeak saiestea, behar izan adabenei bono elektrikoa bermatzea, edo garraio publikoaren bonifikazioa mantentzea. Pedro Sánchezek erantzun eutzan Aizpuruari berak horretarako predisposizioa deukola, bai hortxe geratu zan. EH Bildurentzat babes sozial horrek marra gorri aldira? Ez daku marra gorririk Madrilen. Egiz esan, orain arte ez da izan gure laneitzeko modu bet marra gorrizek imintzie eta ondo jundazku orduen, nik uste dut marra gorrizek minibarik egin behar dugule lan. Bai da guretzako gauza importante bat eta maiganean jarri dugune, aurrekoan Pedro Sánchezek gurekin negoziatu zuen luzapen hori, eta oraingo honetan bai borondatea badau. Ez dakigu zehaztasunak eta keskatuta gauz, abenduako eta amaitzen die laguntza horrek. Beharrezkoak diela konpartitzen dau, eta espero dugu luzapen hori lortzea. Juntzek eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ez dabe enpresa energetiko handiei esarritako zergiaren luzatzea babestuko edo bintzate azkenengo egunotan ikusitakoak hori erakusten deuzku. Podemosetik ordea esaten dabe hori eurentzat estrategikoa dela eta horren baitan emone eutzela babesa Sánchezi, zerga erreformaren asuntoan. EH Bildutik korapilo hori zelan ikusten dozue? Apurret korapilo artifiziala izan dela, ez? Batzutan Madrilen gauza batzuk ulertzea, hemen gauza bat argi dau, eta da, enpresa energetiko honek inoizko irabazi handizenak eduki dabe. Momentu konkretu baten aurre ikusi izan, gehiago irabazten dabienak, gehiago ordaintzeko printzipio hori bat egiten dugu gehiengo batek, beste alde batetik enpresa energetikoek transizio energetiko honetan ardura bat daukie eta hori argi ikusten da. Eta beste alde batetik ikusi da, krisi egoera baten ganera energizega zer ikusi dakon krisi baten aurrien ikusten zen, gehiengoak kaltetuta dau, gehiengoak
diru laguntza eta bueno, laguntza batzu behar dauz, eta beste batzuk dirutza bat egiten ari die egoera horregaitzik, bardinegaitzik, orduen, bueno, zeuselan konpentsateko modu bat bilatu zan, ez? Egoera hori ez da aldatu, orduen, ez duguna da ulertzen da, zergaitik batzuk aldatu da bien iritziz, ez? Argi dauena da, enpresa energetikoek ardura handi bat daukiela herri honetan, eta transizio energetiko hori egin behar dela. Eta mehatzuen aurrean erantzutie, lobizek sektore guztizetan dauz, eta badakigu hor dauzela, eta bakoitza bere lan egiten dau. Bai, hombre, alderdi politikuek arduraz jokatu behar dugu. Eta argi uki behar duguna da, zergen kontu honegaz, ez bakarrik guretzien, ez bakarrik estatu mailan, herrialde askotan, ja, reflexio ezberdinek egiten ari dela, progresibotasun hori zergak bilatu behar da bena, bueno, kale indugulako. Azkeningoko politika fiskalatan akatzak egon die, eta emaitza izan da, diferentzia sozialak areagotu diela, eta ez daukagula diru sarrera nahikorik, daukagun erronkei aurre itzeko eta behar duguzan zerbitzu publikoak behar dan moduen emoteko. Beraz, horren aurrien, erabaki batzuk hartu behar die. Progresibotasun hori areagotzeko eta benetan lortzeko. Azkenien, zergan helburu edalakon, alde batetik hori, nahikotasune lortzie, diru sarrera nahiko izatie, zerbitzu publiko onak eukitzeko eta gizarte ongizate egoki bat eukitzeko, bai, beste alde batetik, helburu birbanatzaile hori lortu behar dugu, eta ez gara ari lortzen, eta horrek datuek behitu dutie, baino ez da hori horretaz argi eukitzeko. Orduen, herrialde ezberdinek horretaz jabetu die, eta azken erabaki hau, justo aste honetan plenotik pasatuko dana, multinazionalan 115 minimori jartziena, mundu mailan 140 herrialdek onartu daben neurri beta. Zeitzik, asaltzen ari zen testu inguru honek asaltzen dau, ez? Azkenin dana konturatu diela, ezin garala ibili edo dumping fiskalak inez, edo bakotzak, kapitala erakartzeko edo enpresak erakartzeko, gaur errebajak sozietaten gaineko zergan, eta bizar kenduko dugu ondaren gaineko zerga, horre gauzek ikusi dugu gure herrizen, eta horrek gauzek ikusi da beste leku batzuetan. Eta nik uste dut hor, arduraz jokatu behar dugula, ekonomilari nik uste dut, momentu honetan dauzen ekonomilaririk onenak bide horretatik duez, guretik politikoki urbila begon edo urruna begon, baina ikusten dana da hortik doala bidea hori dela, progresibotasunaren bide horretan, neurriak hartzen ari diela herrialde ezberdinek, eta guatzean gelditzie, ez da onena, eta beraz, presio guztiz deitzen da biena lobby ezberdineri, guk alderdi politiko ezberdinek jokatu behar duguna da arduraz, eta ez da besterik. Gaur eskumen bi geratuko dira Eusko Jaurlaritzaren esku, eta dana ondo urte amaitu orduko beste 4 geratu leitekez, beste 4 eskumen negoziauko dira gaur goizko 10:00 hasiko dan batzar horretan, eta itsasaldearen gestinoa sartuko da indarrean, hori ja adostuta dauelako, baina negoziauko diranen artean badau beste bat kostaldeaga zuzenean lotuta dauena, itsas salbamenduarena izango litzateke. Zuzeu idurre, Bermioko alkate ohia zara, kostaldeagaz lotutako eskumen honen garrantzia zenbaterainokoa da? Oso garrantzitsua da. Transferentzi guztizek, ez? Gure eskuetan, gure erakundien eskuetan eukitzien ikuste dut notiziona dela, eta, 45 urte eta gero lege bat onartu zana, eta ez betetzie urtero, eta negoziatzen ibiltzie, apurbet frustrantie da. Eta 45 urte eta gero heltzen bada, ongi etorri, eta printzipioz notizion bata. Egiz esan, kostaldeko herrizeko indala gitzi egon gara kostaldeko herrizekaz batzar baten, eta beti euki dugu arazo bardine, urrun gelditzen dela ministeritzaren zerbitzu hori, eta orduan edozein gauze behar dozune kostaldien eitzie, edo edozein arazo daukasune, herrizen bizi dugu, Madridetik oso urrun. Zeintzu arazo
hori buruz gabiz berbeta zentzule, ondo aituteko. Ba, adibidez, kostaldie, badanotakigu itzosuen eragine kostaldien zein zen, eta orduen itzosuen eraginez bide bat jeusten bada edo akantilau bet edo danadalakue, ba, bueno, zuez aldundire eta aldundiz dino, bueno, bai bidie, bai benetan arazue ministeritzaena da. Orduan, zuez ministeritzaren gana eta ministeritzaren, ez nik babestu itzen dut kostaldie, bai bidie zeusi badan, ez da nire, orduen, azkanien dauz eskumen ezberdinek, eta inok ez dau erantzuten, eta arazue dau herrizen. Eta orduen, bueno, horren aurrien kostaldie babestu behar dela argi daukagu, bai kostaldie zelan babestu behar dan, eta bueno, beti egon gara hor ikamika horretan, edo eskumen banaketa horretan ardurak eskatzen, eta elkatiek ibiltzen die, nahiko, eta hori, eta askotan salatu izan daue urruntasun hori, ez? Orduen, bueno, zentzu horretan, nik uste dut notiziona dela eta ondo etorriko dela. Egin behar duguna da, edo ikusi beharko dana da, bueno, zein puntutara arte heltzen den eskumena gure eskuetara, ze hori ez daukagu oso argi ondino, eta gero zelan eroaten dan babesau, ez? Nik uste dut ingurumenaren babesa izan behar dela bueno, zentruen egongo dan gauze bat, eta gero udalakaz elkarlan hori egitea, eta bai, ez? Bueno, ikusi beharko da gero gure erakundetatik zelan egiten dugun lan hori. Bai, bueno, printzipioz, guk positibotzat hartzen dugu gure eskuetan, gure erakundien eskuetan egotia olako transferentzia importante bat. Bermio aitatu dugu, egin daigun berba orain Busturialdeari buruz, eskualdeari buruz. Guggenheim Urdaibai proiektua agertu salako pasadan astean, Busturialdean, Busturi nahi zuzen ekoetxean, egin ziran eguazten eta egueneko batzarretan. Busturialdeko dozenaka ordezkari batzartu ziran, Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak deituta, eskualdearen bideragarritasun ekonomiko-soziala eta etorkizuna bera aztertzeko. Guggenheim Urdaibairen proiektua aukeren artean aitatu zen batzar horreetan. Zuk zeuk Guggenheim Urdaibai proiektua zelan ikusten dozu? Bueno, nik ikusten dut, bueno, alde batetik aspaldiko proiektu dela, 15 urte baino gehiago daruguz gai honetaz berbetan, eta nik uste oin dela 15 urte egondan egoera eta oin, igual zeuzera aldatu dela. Eta hau esaten dut, oin dela 15 urte ideia honegaz torzienien batzuk, asmoa zan Guggenheimek bueno, amplie beharra zeukala, eta orduen bueno, leku apropos bat ikusi zabien Urdaibai izan aldala, eta beste alde batetik Bilbok bueno, esaten euskuen hoteletan jentie denpora gehiago gelditzeko eta bueno, behar zituztela baliabide turistiko gehiago, eta orduen bueno, aukera hon bat zala. Orduen ikusten zien nezesidadiek herritik eta eskualdetik kanpo dauzenak. Orduan guk esaten gendun, sasoi horretan, ni 2011an sartu nintzen alkate, eta orduen sasoi horretan esaten gendun, benetan herrize entzun dozue, herrizek eta eskualde honek zer behar dauen, eta ordutik ona, hainbet hausnarketa, plangintza, ideia sortu die eskualdeak zer behar dauen. Eta horrez da gertu inoiz Guggenheim proiekturik, ideiarik esango neuke, ze proiektua bera oraindik ez dugu ezagutzen benetan zein dan. Badakigu eraikinak eta non jungo leki dizen eta zelakuek, ez dakiguna da ze proiektu museistiko edo ze proiektu kultural zabaldu nahi dan, ingurumen aldetik zein izango den enpaktu zehatza ez dugu ezagutzen, ez dugu ezagutzen bez proiektu horrek ze lanpostu sortuko leuken, edo ze ekonomikoki zer suposatuko leuken. Orden proiektuaz hitz egitea gauze asko esatie da, ez? Nik uste dut eskualdean entzun behar dela, eta eskualde horretan ez da inoiz Guggenheim moduko proiekturik, ideia olakorik sortu. Maiganien egon diez beste nezesidade batzuk. Eta nik uste dut, nezesidade horreri ez jakela erantzuten, eta bueno, argi geratzen dela adibidez, Europako fonduek. Inoiz eukidogun instrumento finanziero nagusizen Europak eukidauena, garapenan bidien proiektu ezberdine planteatzeko. Europak helburu moduen dakona da, Europa ekologiko hau bet, eta resiliente hau bet edo, datozen erronka eta arazuei aurre ingotzon herrizek eitzie. Bueno, hor gure eskualderako proposatu dan proiektue
Europako fonduetan sartzeko zan Guggenheimena. Eta ez da lortu, ze ez doa Europak markatzen dauen helburu horretan proiektu hau. Beraz, penie da bai, aukerak eukidugu zenien fonduetan bestera bateko proiektuek sartzeko, lehentasuna emon jakola olako proiektu, azkenin turismora begiratutako proiektu bateri, eta badauz gure eskualdien beste necesidade batzuk entzun besterik ez dau, edo ikusi besterik beste plangintza ezberdinak eukidugu zenak. Minutu bat baino ziata geratzen eta mozalegiari buruz begaletu nahiko neuskizu. Mozalegia indarbakotzeko tramitazioa gitxi gora bera akauko asteetan mintzat etenda egonda. Pasadan astean Jon Iñarrituk Espainiako Telebista Publikoari emondako alkarrizketa baten esaten eban, mozalegia esabatzeko gero eta gitxiago geratzen dela, gero eta aukera gehiago dauzela. Zeren baitan dago momentu honetan EH Bilduk horrekiko hartu leiken azkenengo erabakia? Nik uste dut adostasunak hor dauzela. Guk azken adostasunetan 3 puntu zehatz ikusi gendun horrekin ja alde boskatzeko aukera genituela, eta orduen orain ja tramitazioan dau, eta espero dugu ondo joatea alderdi ezberdinek ados egotea, eta horrek 3 puntuek ziren alde batetik gomazko pelotak, 20. mendeko tresna bat, eta desagertu behar dana ja, ikusi dugulako hemen zelako eraginak izaten daben olako tresnak erabiltzeak. Beste alde batetik, protestak eta dauzeneko errespetu faltak diela eta autoridadeak inongo justifikazio barik orain arte posible zauen multak eta bar zabaltzea, eta olako justifikazio gabeko prozesu horrek amaitzea horregaz bai, eta gero betorkinen devoluciones en caliente edo hori egiten dana nazioarteko eskubideen babes horrekin, eskatzen dugu horrelakorik bez gertatzi. Orduan hornek hasi 3 puntuekaz, gu preste ongoleki gara onartzeko, eta hori adostuta dau, eta espero dugu lehen amaitzea mozalegearekin, 10 urte eta gero, nik uste dut badala momentu. Idurre bideguren, 9:00 2 minutu. Eskerrik asko gaur gurean egotearren, eta hurrengo batera arte ondo izan. Eskerrik asko zeueri, nahi duzuen arte.